Bueno, arratsaldeon. Kortesiazko bost minutuak pasa dira eta ondo ikusten baduzu, ba hasi egingo dugu gaurko eragiteko Janzten jardunaldien hirugarren saio hau. Dagoeneko, bueno, aurpegi asko ezagunak dira hemen eta badakizue eragiteko Janzten jardunaldi hauek Arabagara topaguneak, GEU eta Lazarraga elkarteek eta Arabako aleak elkarlanean antolatutako saio batzuk direla. Eta saio hauen helburua azken finean da, ba, bueno, gure lurraldean euskalgintzan eta euskara sustatzeko lanetan gauza asko egiten ari zareten edo ari garen eragile asko dago. Gauza asko egiten ari gara, gero eta gehiago zorionez, baina askotan gertatzen zaigu ba, batzuek besten berri izaten ez dugula, gure artean ez ditugula esperientziak partekatzen, ez dugula ezagutzen albokoak zer egiten duen, eta ba, jardunaldi hauen bitartez bilatzen duguna da esperientzia guzti horiek bateratu, partekatu eta elkarren berri izatea. Orduan, dagoeneko hirugarren saioa da gaurkoa, aurreko biak otsaiaren 23an izan genuen lehenengoa Peio Jauregi izan genuen gonbidatua eta berak aldaitz ikerketa eta ulerrizketa metodologiari buruzkoak kontatu zizkigun. Bigarrenean Topalabe taldeko Iñaki Martínez de Luna eta Jasone Mendizabal izan genituen berrindartu eta jauzi txosten proposamenari buruzkoak kontatu zizkiguten eta bueno, aprobetxatuko dut autopromozio pixka bat egiteko ere, eta jardunaldietan egon dezinetenak jakin alea.eus.web.unean baduzkazuela bideoak ikusgai. Orduan gaurkoan, ba, besteri gabe, hirugarren saioari ekingo diogu. Hirugarren saio honetarako, herritarren aktibaziorako gadakoak izango ditugu mintzagai, eta horretarako saioa bitartetan banatu dugu gaurkoan. Lehenengo horretan, gonbidatuak izango ditugu Cesar Martínez eta Maialen Iñarra. Lehenengo parte honetan pixka bat ikuspuntu akademikoagoa edo formalagoa emango digute, eta bigarren partean kale mailako irakurketa egingo dugu, Gasteizko auzoetako esperientzia ezagutuko dugu, eta horretarako ba, Sarburu elkarteko eta Betxukoko euskara taldeko kideak izango ditugu. Orduan, besterik gabe, ba, lehenengo parteari emango diogu hasiera. Esan bezala, Cesar Martínez soziologia irakaslea da EHUn eta parte hartuz institutuko kidea. Eta Maialen Iñarra, soziologian graduatua, eta ikerlari lanetan ari da momentu honetan, soziolinguistika klusterreko euskara biziberritzeko ikergunean. Beraiek landutako ikerketa, herritarrak eta euskara aktibaziorako gakoak eta prozesua izenburutean gauzatu dute. Lau urteko ikerketa izan da, 2015-tik 2019-ra bitartean burututakoa, eta ikerketa horretan ba, eragile ezberdinek, beraien kabuz edo modu bateratuan gauzatu dituzten ekintza ezberdinak, aztertu, baloratu, bateratu egin dituzte, eta jasotako emaitza bi dira nabarmenduenak. Herritarren aktibazio lanetan jarraitu beharreko prozesu proposamen bat luzatzen digute, eta bigarrenez, etorkizunean aktibazioarekin lotutako ekintzak modu eraginkorrago batean egin alizateko, bagakoak zeintzuk diren identifikatzea. Orduan, besterik gabe, hitza emango diet, Maialen eta Cesarri, eta zuena da hitza. Vale. Ba, arratsaldean denoi, eskerrik asko aurkezpenagatik eta bueno, zuei denoi etorri izanagatik gaurkoan ona. Gu ere gustora etorri gea Gasteizea gaur, Cesar da biok eta ba aritzek aurreratu duen bezala, ba gaurko helburua gurea da, ba tokian tokiko hizkuntza aktibazioa ikerketaren emaitzak ba zuei aurkeztea. Hauexek dira pixka bat puntuz puntu Cesar eta biok azalduko dizkizuegun ideia nagusiak. Azken batean, bueno, guk ikerketan ikusitako hainbat gako eta ideia aurkeztuko dizkizuegu, baino jakitun gara zuek zaretela hemen egunerokoan, ba, aktibazio sustapen horretan lanean diharduzuenak bete-betean. Orduan, bueno, alde batetik gustatuko litzaiguke gaur azaltzera goazen edukia, ba, zuentzat ere baliagarri suertatzea,
baino aldi berean ere bazuen iritziak, ekarpenak, ba gustora asko entzungo ditugu eta seguru ba gure etorkizuneko proiektuetan ere txertatzeko modukoak eta kontuan hartzeko modukoak izango direla zuen ekarpenak, ez da. Bueno, gaurkoan azalduko dizkizu egun emaitzako orduan, soziolinguistika klusterrak gidatutako ikerketa baten baitakoak dira. Eta horregatik, bueno, lehenik eta behin gustatuko litzaidake klusterra zer dan kontatzea, edo nondik natorren behintzat kontatzea. Soziolinguistika klusterra Euskararen biziberritze prozesuari ekarpena egiteko lanean dihardu, eta zehazki bere helburua da oinarri zientifikodun ekarpenak egitea. Bai, bueno, badira... Ba, 15 bat urte dagoeneko, ba, euskalgintzako hainbat eragilek behar hori identifikatu zutenak, ez da? Gure hizkuntzaren biziberritze prozesurako, ba, behar genitula zientzian oinarritutako ekarpenak. Eta horregatik, bueno, Euskara biziberritzeko ikergunearen sorrera sustatu zuten hainbatek, eta gaur egun, ba, bazkide sare zabal bat dago klusteraren inguruan lanean, bai? Bai, euskalgintzako eragileak, aholkularitzak, unibertsitateak, administrazio publikoa, tartean gaur antolakuntzan dabilen topagunea ere bai, gure bazkide da. Azken 15 urte hauetan beraz, gure helburua izan da ezagutza soziolinguistikoa sortzea eta zabaltzea. Eta pixka bat egiteko horretan aritu gara baita ere, ba, tokian tokiko hizkuntza aktibazioa ikerketa garatu dugunean ere, ez da? Eta gaur ba, ikerketa horren emaitzak aurkeztera gatoz. Ikerketa hau, 2015 urtean abiatu zen aritzek aipatu du moduan, eta bueno, 2019 bitarte garatu zen, iaz nagusiki ba, zabalkunde lanetan aritu ginen, gaurkoa bezalako hainbat saio egiten, bai. Proiektu hau Gipuzkoako Foru Aldundiaren eskariz sortu zen, bueno, garai artean buruan zebilen ibidea bat zen, ba, euskararen erabilera areagotzeko funtsezkoa zala herritarrak aktibo egotea, bai, herritarrak aktibatzea. Horregatik, ba, hori kontuan hartuta, aztertu genitun, ba, tokian tokiko herritarrak aktibatzea lortu duten hainbat esperientzia eta prozesu, bai, horiek izan dira gure aztergaiak. Batzuk euskarari lotutakoak, baino beste gai batzuri buruz aritu dian egitasmoak ere izan ditugu aztergai. Eta horrela ba ikerketa proiektuak bi helburu izan ditu. Alde batetik, herritarrak aktibatzeko orduan gako diren alderdiak zerrendatu nahi izan dira eta baita ere, jarri genion gure buruari helburutzat, ba gako horiek aintzat hartuta ea prozesu bat proposatu ote genezakeen, ba herritarrak euskararen jiran aktibatzeko. Eta hoiek izan ditu helburu nagusitzat proiektuak. Gainera, ikerketa proiektu hau elkarlanean egindan proiektu bat izan da, disiplina arteko lantalde bat osatu zen, garapen talde horrek partaide izan zitun parte hartuz institutua, Euskal Herriko Unibertsitateko ikerketa talde gisa, Gipuzkoako Foru Aldundia, eta baita klusterreko, soziolinguistika klusterreko hainbat bazkide, tartean topagunea bera ere bai, eta bulego teknikoak ere parte hartu zuen proiektuan. Konforme, ba, ezertan hasi aurretik, edo azalpenak ematen hasi aurretik, lehendabizi garrantzitsua iruditzen zaigu, ba, ikerketa proiektu honen baitan, hizkuntza aktibazioa nola ulertu dugun, azaltzea, ez da? Nola definitu dugun, edo bai, gure baitan nola ulertu dugun. Askotan, aktibazio hitza aipatzen denean, ba, joera daukagu irudikatzeko ekintza masibo bat, ba, bueno, ospakizuna edo batzutan sumindura edo haserrea eragiten duen ekintza bat, normalean ohiko bizimodutik ateratzen gaituna, baina bueno, gure artean esate genuen hori azkenean izebergaren tontorra besterik ez dela, bai, agerian gelditzen dana eta ikusgarri gelditzen dana. Baina segurazki ekintza hori egin ahal izateko ba atzetik izugarrezko lan badago, bai, aldez aurretiko lan badago. Horregatik esaten dugu, ba, azken batean aktibazio kontzeptuak mugimenduarekin duela lotura, prozesu bat martxan jartzearekin. Ekimen horrek
herritarren aktibazioa bultzatuko du edo erraztu nahiko du helburutzat hartuz, ba ordura arte dauden inertziak gainditzea eta bestelako balore eta praktika batzuk nagusitzea. Esan dezakegu igual aktibazioak badula eraldaketa sozialaren kutsu bat, bai? Claro, prozesu hori luzea izan ohi da. Ezaugarri bat ere hori aipatu dugu guk, ezta? Ba, askotan ba indarrean dauden asimetria hoiek edo aukera ezberdintasun hoiek, ba sustrai historiko luzeak dituztelako, bai? Denbora luzez aktibo egon dialako edo daudelako. Horregatik diogu prozesu hori luzea izango dela ziurrenik. Eta gainera, ba olatuekin irudikatu beharko genuke prozesu hori. Batzuetan goraldiak edukiko ditugu eta bestietan apalaldiak egongo dira, bai. Beraz ez da prozesu lineal bat. Resistentziak, kontraesanak eta goraberak agertuko dira prozesuan zehar. Horregatik, ikerketa proiekturako ba hor diapositiban ikusten duzuen definizioa erabili izan dugu eta zuzenean irakurri ingo dizuet, bai. Hizkuntza aktibazioa guk nola ulertu dugu. Hizkuntza errealitatean eragiteko asmoz abiatzen den antolakuntza prozesua. Elkarlan irekia eta malgua bilatzen duena ekintza multzo bati ekiteko. Bueno, ikerketak hiru fase izan zituen. Lehenengo fase batean, ba, aktibazioa eragiteko gako nagusi horiek zeintzuk diran identifikatu nahi izan genituen. Eta horretarako sei esperientzia izan genituen aztergai. Lehen aipatu duzuen bezala, ba, batzuk euskarari lotutakoak, baina beste batzuk beste gai bati lotutakoak. Ba, ez dakit, tokiko garapena dela, feminismoa dela, hainbat, beste hainbat gai landu zian, ez da? Eta hor dituzue zerrendatuta zein esperientzia izan genituen aztergai. Ba, Gernikako Astra, Lasarte Oriako Txakun Euskara Elkartea, Otxandioko Herriola Herrigintza Egitasmoa, Donostiako Egia Auzoko Egian Euskaraz Bizi nahi dugulako ekimena, Euskal Herriko Emakume Mundu Martxa eta Ibarko Akebai ekimena. Hoiek izan ziren lehen fase batean aztertu genituen esperientziak. Bigarrengo fase batean, identifikatu genituen gako horiek nolabait eguneroko lanarekin kontrastatu nahi izan genituen. Eta horretarako Gipuzkoako bi lekutan esku hartu genuen. Bata Arrasaten eta bestea Tolosaldean. Adibidez, Arrasateko kasuan, balio izan zigun, herrian euskalgintzaren bueltan lanean ari zian hainbat eragile, Euskara Elkartea, Udala, Tokiko Komunikabideak, edo enpresa jakinak, bueno, denean artean talde bat osatzeko, eta geike izeneko gune bat sortu zuten, herrian euskararen jiran lanean zebiltzanen elkargune gisa, bai. Adibidez, bertan erabaki zuten Euskaraldiaren ekimena bertatik antolatzea. Hori izan zen, beraiek prozesu hau eginez, edo guk identifikatua genuzkan gakoak landuz, baliagarri egin zitzaien egitasmoa. Eta Tolosaldean berriz, Tolosako Galtzaundi Euskara Elkarteak bazuen eskualdetzeko asmo bat, eta guk ikerketan identifikatua genuzkan gakoiek baliagarriak egin zitzaizkion, prozesu hori aurrera eramateko. Guk azkenean bi esku hartze hauekin, irudikatu nahi izan genuen, tokian tokiko hizkuntza aktibazio hori lortzeko ze prozesu irudikatu genezakeen. Eta azkenik, hirugarren fasea etorri zen. 2019 urtea zen, eta dena dakizuen bezala Euskaraldia ekimena martxan jarri zen lehenengo aldiz, eta egia esan, azken urteetan, seguraski tokian toki aktibaziorako baliogarri izan den ekimen garrantzitsunetako izan da Euskararen bueltan, eta orduan, gu proiektu honetan gebiltzanez, iruditu zaizagun egokia hoien azterketa ere egiteko, ezta? Eta orduan, Gipuzkoako beste bost esperientzia aztertu genitun, pixka bat antolaketaren modua prismatik aztertuta, ezta? Hau da, Euskaraldia ekimena toki hoietan nola antolatu zuten, ze antolatzeko modu izan zituzten, izan zan gure ikergaia edo. Bueno, prozesu guzti hori eginda,
proiektuak, ikerketa proiektuenek bi emaitza nagusi utzi ditu, alde batetik herritarrak euskararen jiran aktibatzeko gako batzuk identifikatu ditu, eta beste alde batetik aktibazio horretarako prozesu bat proposatzen du. Beraz, zuzenean horiek azaltzera joango gea, eta Cesarri emango diotitza prozesuarekin azadin. Aurpegi ezagun dezente ere, koinziditu dugula aurretik ere saltza ezberdinetik, seguramente euskal gintza arlokoa gehienak. Eta oraingo honetan, Maialenek kontatu dizuen, azken urteotako azterketa, gogoeta eta lan hoietakoak nora ekarri gaituen, edo ze proposamen, edo ze debate agertzera, ez? Gero Maialenek kontatuko dizue ere hainbat gako, baina hasieran nola panoramika orokorrago bat edukitze aldera. Litekeen prozesu bat, aktibazio prozesu bat, ze zaugarri, ze fase, ze urratxak, urratz bakoitzean zereginak zeintzuk liratekeen, eta horrelako zera bat, ez? Aipatu dugun bezala, aktibazioa mugimenduarekin lotzen den zerbait da, hau da, herritarren antolaketa prozesu bat, mobilizazioa, zentzu horretan, eta eraldaketa sozial bat sustatzeari begira. Gure kasuan eraldaketa linguistikoa, nola baita zehazkiago, ez? Eta horrezegatik, lehenengo fase hartan, arlo hauek terminologiak azken finean, herri mugimenduetan, betidanik, erabili diren referentziak izan dira, eta eraldaketa sozial horiek beti bilatzen dira norabide emanzipatzaile batean, ez? Hau da, menpekoa den sektoreren batek, menpekotasun, subordinazio horretatik atera, eta maila bereko, eta gizalegezko praktika eta jarduera garatu ahal izatea, ez? Maialenek aipatu bezala, hori ez da errez esaten den zerbait da, baina jakin badakigu, herri honetan, historia luzea, nekez lortzen den zerbait dela. Borroka prozesua dira, azken finean, eta borroka horiek, indarko erlazioan arabera, eta koiunturaren arabera, batzutan aurrera pausoak supotzen dute, beste batzutan atzera pausoak ere. Eta, hor, beti dialektika horren baitan ulertu beharreko zerbait da. Eta inork ez dauka errezeta bat, esateko behitu, hau, eta hau eginez gero, pumba, lortuko duzu, nahi duzun eraldaketa soziala. Batzutan penaz esan dezakegu hau, baina nik uste dut zorionez ez dela horrela, ze bestela errezeta hori noren eskuan egongo zen badakigu eta ezen izango gure alde seguramente. Orduan, hau guztia aipatzen dut, orain aurkestera gatozen prozesu proposamenak horrela hartzeko, ez? Maialenek aipatutako azterketa, hurbilketa hoe guztiak egin eta gero, errealitate ezberdinetara, hortik ze irakazpenak atera ditugun, irakazpen hoiek nola ekarri ditzakegun euskal gintzaren alorrera, eta prozesu horren baitan, taldetxo batek egin dituen gogoetak, ariketak, eta horren emaitza da, ez? Hain zuzen ere, linealtasun horretatik ateratzeko, hemen hor proiektatuta dagoen irudian ikusten duzuen bezala, gehiago eman diogu horrelako itxura zirkular bat, etengabe seguramente errepikatu beharko dena, behin baino gehiagotan, prozesu historikoaren baitan, ez? Eta horren barruan, lau urratz nagusi, edo lau fase nagusi irudikatu genituen. Seguramente berrikuntzarik handiena, edo gure irudiko behintzat gauza berriak edo, igual lehendabiziko bi fasetan aipatzen ditugu. Gerora, kontuatu gara, igual herri ekimenez eraldaketa sozial bat sustatu nahi denean, eta herritarren antolaketa, mobilizazioa sustatu nahi denean, batzutan, igual
Bueno, ba, urgentziaz jokatu izan dugu eta baita ere prezipitazioz, ez? Eta igual hasierako urrats hoiek ba igual merezi duten arreta eta zaintza ez dugu behar bezala egin, ez? Eta horrezegatik igual lehendabiziko bi fase hoietan atariko lan batzuk ondo egitea eta ondo mamitzea eta incluso publikoki eta kalera eta gure aldarrikapen mobilizazio eskaintzarekin atera aurretik ba baita ere aurrelanketa sendo bat eginez gero ba igual oinarri sendoago bat ipintzen ari diogu proposamen aktibazio proposamen horri eta horrela, ez? Zentzu horretan desoreka badago, aurkezpenean ere igarriko duzu seguramente, askoz denbora gehiago igual ematen diogu azalpenean lehendabiziko bi fase horiek, atariko lanak eta aurrelanketa, ba ondorengoei baino, ez? Abia puntu bezala, orduan, sartuko gara apur bat ezaugarritzen atariko lanak bezala ditu dugun horretan, ez? Bueno, normalean, denok bizi izan dugun zerbait da, bueno, ba, euskalgintzaren alorrean ere lanean ari diren pertsona batzuk edo eragile baten baitan daudela edo bestela, bueno, ba, hor pizten da gogo bat, ez? Motibatu egiten dira, asmo batekin, proposamen batekin, eta apur bat hor hasten da mamitzen proposamen bat, ez? Zerbait egiteko, hizkuntzaren alorrean, euskararen alde, eragiteko eta aurrera pausoak emoteko, ez? Beraz, kide batzuk agertzen dituzten nahi, behar, kezka, asmo, gogo, konbentzimendu batetik abiatzen dira gauzak normalean. Eta guk atariko lan bezala hori esan daiteke berez eragile batean sortzen den zerbait edo inkluso kanpotik beste esperientzia bat ikusita ere joder, ba hemen zeratik ez eta goazen zerbait planteatzera eta horrela. Bueno, hori hasten da apur bat pentsatzen, bueno, zer egin, zergaitik egin, zertarako egin eta horrelako gauzak eta hasten da apur bat mamitzen ba egitasmo bat azken finean, ez? Guk hor atariko lanen artean identifikatu dugun lehenengo gauza izan da, bueno, hasierako egitasmo horri edo ideia horri bueno, partekatzea hastea da, nolabait igual lehenengo urratsa, ez? Eta partekatzeko beste pertsona, beste eragileekin, estrategikoak izan daitezkeen beste hainbat pertsonekin, ba, komeni da hasierako asmo hori ez eramatea guztiz definitua, guztiz argia, guztiz osatua, ez? Baizik eta eramatea zirriborro bezala. Horrek ere jarrera irekiago bateaz transmititzera eramango gaitu eta horrek bidea ematen du besteak ere ekarpena egin dezaten, bere egin dezaten eta apurka-apurka indar metaketa bat ere lortzen joan, ez? Beraz, hasierako atarikao lan hoietak irudikatzen dugu ditugun zeregina dira telefono deiak, kafeak, bilerak, solasaldi informalak, eta hor transmititze bat, asmo bat, bai? Eta zeregin horretan, garrantzia du, nola entzuten dugu ere, bueno, gure asmoak ze reakzioa sortzen dituen, ze ideiak sortzen dituen, eta baita ere integratzeko jarrera bat, ez? Gure hasierako asmoak ere sortzen dituen erreakzioak eta sortzen dituen ideia osagarri horiek izan daitezkenak, integratzen joan, eta horrela alabeharrez ere gure hasierako asmoari beste forma bat ematen joan, bai? Ze horrek esan nahi du, beste eragile batzuei, beste pertsona batzuei ere tokia egiten ari diegu hasierako asmo horretan, ez? Beraz hor, irekitasuna, komunikatzeko modua, entzoteko modua, proposatzeko modua, bueno, eta komunikazio horretan gauza berriak integratuz joatea, garrantzitzkoa iruditzen zaigu, ez? Beraz, atariko lan hauek izango zira, bilatu, gure asmoa transmititu eta sinergiak sortzen joan, ez?
Aldi berean, noski asmo horrekin joango da, ba, seguramente egoeraren, hizkuntza egoeraren irakurketa bat, zenbat eta dokumentatuago hobeto, eta baita ere gogo borondate baten transmisioa, ez? Baina baita ere testeatu behar dugu besteen aldetik ekiteko ze borondate, ze gogo, ze indar dagoen, ez? Eta horrekin batera ere, noski, ba, gauza egiteko baliabideak behar direnez, ba, bakoitzak zer aportatu dezakeen, ez? Eta horrek guztiak solasaldi, bilera eta barrekin, kafe, pote eta guzti horiekin, ba, baita ere algara testeatu, ba, lako aktibazio prozesu bat abiatzeko, bueno, ba, ze egoeran gauden, ez? Indarguneak, ze auldabeak, hori guztia nola dagoen, ez? Ze baliteke gure asmoa oso ona izatea, baina igual ez da momentua. Eta ez dira ematen, eman behar diren baldintzak, ba aktibatzeko momentu horretan, ez? Eta beste gauza bat ere, testeatu dezakeguna hasierako fase honetan da, bueno, ba, zenbat jende, zenbat borondate, zenbat eragile, egon daitezke prest, nolabaiteko talde eragile bat eratzeko, ez? Talde eragile horren osaketa be, ba, beste gako garrantzitsu bat azaltzen zaigu beti aztertu ditugun esperientzia ezberdinetan, ez? Taldera gil hori zenbat eta anitzago izan, zenbat eta berriago izan ere, osaketaren aldetik, ba, orduan eta inpaktu zabalago bat lortzeko aukeraz, seguramente, ba, pertsona bakoitzak, berriak eta anitzak direnean, ba, bere lotura lan egiten dute harreman sare eta espazio ezberdinekin, ez. Bueno, orduan, hasierako fase honetan, talde eragile horren osaketa izango zen beste gauza garrantzitsu bat, eta talde eragile horretan ja, bai, ja, egitasmoa zehaztasun gehiagoz definitzen joan, adostuten joan, eta baita ere barne antolaketa bat, eta hori guztia ba, eratzen joan, ez? Sendotzen joan azken finean. Hor dago ere faktore pertsonala, ez? Lidergoak, protagonismoak, hori guztia. Jakin badakigu faktore pertsonala hori oso garrantzitsua dela, eta talde eragile hauetan lidergo eta protagonismoak zenbat eta banatuagoak egon, eta beraz, bilera, solasaldi horietan zenbat eta ahots gehiago entzun, erabakietan denona ahotsa eta posizionamendua egotea, eta hori guztia, hau da, talde prozesu, talde bezala eratzea, eta talde bezala ere prozesu konstiente bat, zaindu bat egiteak, ba, horrek ere emango dio, ba, oinarri sendo bat, nola baite, ekimenari, ez? Prezipitazioz jokatzen badugu, urgentziaz jokatzen badugu, ba, askotan deskuidatu egiten dugu, bilera nola egiten ditugu, erabakiak nola hartzen ditugu, lanbanaketak nola egiten ditugu, eta abar, ez? Eta horrazten dira batzutan geroko ahuldadeak, edo geroko gatazkak, ez? Orduan, bueno, hasierako fase honetan elementuei erreparatzea eta zaintzea, ba, ezinbesteko iruditzen zitzaigun, ez? Gero, nahi baduzue, ba, debate eta galdera erantzun tartean, ba, sakondu dezakegu gehiago aspektu horiek nola egin edo zela izan du, ez. Bueno, behin hasierako fase hori ondo bidean, edo testeatu ditugun borondateak, baliabideak, gogoa, ilusioa, indarra, ba, emaitza positibo eman du, badirudi badauela nolabait badauela baldintzak aurrera egiteko, eta gainera talde eragile majo bat, potente bat, anitza, eratzen joan da, igual ez nahiko genuken bezain beste, baina nahikoa aurrera egiteko. Bueno, ba, gu hurbildu garenean beste aktibazio, mobilizazio prozesuei hor ikusi dugu behin baino gehiagotan aurrelanketa potente bat egin dela ezer publikoki abiatu aurretik. Ez? Eta hor identifikatu ditugu behintzat aurrelanketa hori hiru arlo ezberdinetan, ez? Lehendabizi, ba, ez dakit, hauek jardunaldiko eraiek adibide izan daiteke, ez? Beste esperientziaren berri izan, formatzea, hurbiltzea beste toki batzuetan nola egin den, zer funtzionatu duen, zer ez, hori guztia izango zen,
aurrelanketa bat egitea, ez? Besteen praktiketatik ikastea, azken finean, ez? Bigarren elementu bat, behar duena, bueno, prestaketa zaindu bat, izango zen, bueno, aktibazio, mobilizazio prozesuak, ba, normalean, esparru, geografiko, komunitario, zehatz batean eragin nahi du, eta espazio hori normalean gu geu, barne gaudela, baina gu gaude kokapen zehatz batean, gure harremazareetan eta gure giroan, nola baitez. Baina normalean hori baino asko zanitzagoa da, ez? Eta zentzu horretan, ba, esparru geografiko komunitario horren mapeo egoki bat egitea, ze harremazare ezberdina daude, harremazare bakoitzaren topaleku, ohiko topalekuak zeintzu diren, eta gure aktibazio prozesua, gure mobilizazio prozesuak ze sede taldeen gana iristea nahi dugun, eta nor nahi du egotea gure prozesuan, ba, hori ere, ba, saio eta taller monografikoen bitartez egin daiteken ariketa kontziente eta zaindu bat izan daiteke, ez? Eta zentzu horretan, batzuten modu intuitiboan egin leike, eta guk aztertu ditugun prozesuetan, batzutan modu intuitiboan ba, txukun egin izan da, baina beste batzutan ez da egiten. Ez da egiten, eta apur bat improvisazioagatik, ba, gero ez gara iritsi nahi genuen espazioetara. Ez? Eta gero, hirugarren arlo bat, aurrelanketa sendoa eskatzen duena, guk ikusi ditugun zeretan, ba, izango zen, gehiago landu, ba, ze mezuak helarazi nahi ditugun, gure diskursoaren nondik norako nagusiak, nolabait ze argudioak, ze adierazpen, inkluso ze irudi transmititu nahi dugun, ze intzuk izangoren gure lelo nagusiak, eta baita ere, ze ekimen edo ze ekintza proposatuko ditugun, ez? Apur bat, ekintza batzuk, nolabait, bueno, motibagarriak izan daitezkela gure ingurune komunitario horretan, ez? Eta beraz, nolabaiteko konexioa eduki behar dutela ingurune komunitario hori mugitzen duten beste elementu batzuekin, ez? Eta zentzu horretan izan daitezela aldela, ba, bueno, emozioak mugitzeko moduko ekimenak, ekintzak, bizipen intensoak sortuko dituztenak, eta azken finean debate sozial bat piztu ditzaketenak, ez? Hau ere ikusi dugu esperientzia batzuetan, gaur egun gainera, bueno, komunikazio arloan badaude euskalgintzan eta euskalgintzatik kanpo, ba, komunikazio adituak, ba, metodologia zehatzak jarraituz, ba, gure sormena ere pizteko saioak antolatzen dituztenak, ez? Eta laguntzen digutela aipatu ditudan elementu hauek, komunikazio elementu hauek, ba, modu berritzailean eta modu sortzailean eraikitzen, nola baitez. Bueno, aurre lanketa honetan, esan gabe doa, lehendabiziko fasean zaindu ditugun elementu horiek ere, talde funtzionamenduari dagokionez, lidergo partekatuak, protagonismo banatuak, eta abar, ba, baita be zaindu beharko direla, ez? Berez, anera, bigarren fase honetan, aurre lanketa honek normalean sortzen du, ba, talde eragile horiek eta inkluso inguruan kolaboratzaile sare bat eratzen joan bada ekimenerako, ba nolabait kohesioan aurrera pausa handia egitea, ez? Berez, ariketa hauek egitea komunikazioan edo mapeoan edo formazioan, bueno, ba, horrek hainbat debate, hainbat ariketa dakar eta horrek normalean are gehiago hurbiltzen gaitu eta konpaktatzen gaitu, ez? Beraz, nolabait, barrura begira ere, konfidantza, ilusioa, barne oreka, hori guztia ere jagoten gauz, ez? Bigarren fase honetan, ez? Eta uste dugu elementu hau esain duten, ba, nolabait, ekimenari sustrai sakonago batzuk ipintzen zaizkiola, ez? Barne lanketa sendo bat eginez gero, ez? Bestela arriskua dago, bueno, apur bat, bo, ideia zoragarri izan dugu, benga, guazen, pum, pam, pum, eta ja publikoki agertzea ideiarekin, eta bar, ba, batzutan, bueno, ba, sustrai sakonak ez dituena, be, ba, egun bateko lorea izaten da, ez? Eta ez,
prozesu sendo bat aurrera egiten duena sendo, ez? Demoraldetik. Hor. Ba. Bueno, esan bezala, aurre lanketa eta atariko lan horiek eginda, etorriko da, nolabait, bueno, ba, hor sortu dugun guztia, bueno, martxan ipintzeko fasea, ez, ekin, azken finean. Saiatzea, korrente eragin, debate bat piztu, kalean ere presentzia eduki, eta horretarako ba, komunikazioa, mobilizazioa, elementu horiek ja martxan ipintzera, ez? Aurreko faseetan landutakoa, baina bizibilitate bat hartu behar dugu, ez? Eta hemen, bueno, ezagunak diren komunikazio estrategiak izan daitezke, gaur egun, bueno, interneteko sare sozialak, ohiko komunikabideak, aurrez aurreko aurkezpenak, eta barrez, eta gea, bertatik bertara inkluso ere estrategiaren bat, lehen aipatu ditugun topaleku natural hoietan, hau da, hurbildu gu geuk ere presentzialki, ba, gure mezua egotea nahi dugun espazio hoietara, eta horrekin batera, ba, nolabaiteko mobilizazioa sortuko duten ekintzak, ez? Nolabait kalea, espazio publikoa, espazio komunitarioak ere hartzea, zentzu horretan, ez? Hau guztia izaten da, aktibazio prozesu batean, ba, momenturik ba, estresanteena, momenturik beteena ere, eta orduan horre ere beriziki garrantzitsua, ba, ardurak, zereginak, ondorekatzea, txandakatzea, eserretzea, azken finean, honetan. Eta aldi berean, hemen elementu bat ere, gero ikusi dugu interesgarria izango dena de, nolabait ere aurrikustea, bueno, olatu hori bultzatzen dugun bitartean, nolabaiteko informazio jasoketa bat egiteko tresna batzuk ere beharko ditugula, ez? Aber, ba, bueno, eragin nahi dugun hori, ba, ber ze bizipen, ze impactu, ze ondorio sortzen dituen, ez? Eta inkluso nola hor ere zaiatuko garen iristen, normalean iristen ez garen pertsonen gana eta espazioen gana, ba, inkluso pertsona eta eragile hoien datuak edo oinarrizko komunikazio eta hartu emana mantentzeko moduak ere topatu beharko ditugu, ez? Eta hori guztia aldela eta ba, bueno, ba, egindakoaz ere gozatzen, ez? Ba, nolabait giroa zaintzen eta baita ere ba, ordura arte egindako lan horrekin gozatzen, ez? Aldela. Eta bueno, hortxe ja laugarren un fase batean bueno, baia apur bat aurreikusita definitutako ekintzak eta ekimena garatzen joan direla, ba seguramente atxedenerako tartea ere beharko dugu, baita ere eskertzeko momentua, kolaborazioa egin duten pertsona eta eragile guztiei. Eta baita ere, behin atxedena hori hartuta, seguramente, bueno, gogoetarako tarte bat hartu ere, ez? Jaso badugu informazio hori pe, egindakoa ze bizipen, ze impactu, ze maitzak, ba, horiek baloratzeko, informazio hori baloratzeko unea izango zen. Baita ere, hor arte egindako bidean, ba, barne funtzionamendu antolaketa izeberraren urraspian dagoen guzti horretan nola funtzionatu dugun, ez? Hori modu zintxoan baloratzea, ez? Zertan asmatu dugun, zer egirun ondo, zer somatu dugu faltan, zertan erratu garen, eta zer dagoen hobetzeko, ez? Hori guztia batean ere, ba, bueno, mobilizatu dugun horretatik ere, bueno, zer hemendik aurrera, zer izan daiteke aktibo, zer jarraitu dezake gurekin batera aktibo, zer utzi behar dugu apur bat egonean, baina badakigu aliatuak izan daitezkela ere, beste ekimenetarako edo beste proposamenetarako, eta nolabait sarea zabaltzea lortu badugu, ba, astea pentsatzen ere zelan elikatuko dugun sare hori aurrerantzean, bez. Eta noski, ba, ekimen berrietarako ere irakaspenak ere identifikatu, eta bueno, ikusi ere hizkuntza aktibazio ikuspegitik, non gaude orain, zein izan liteke
urrengo urratsa eta hori guztia aldela, bueno, ba, emaitzekin posago edo esain posik, baina behintzat egindako alegina ba, elkarrekin ospatu eta baloratu, nolabait aktibazio prozesu horrek ba, posogona izan dadin eta horrela aurrera begira ere ba, berriz aktibatzeko edo berriz ilusioa pizteko motiboa eman daiela, ez? Eta ez jendea zerratuta edo erreta edo nolabait haunditu beharrean ba, kontrakoa, igual indarra galdu, ez? Bueno, guk olako fase nagusitan banatu dugu, gutxi gora bera aktibazio prozesu batek, eta fase bakoitzean zaindu beharrekoak, edo zerekin adi, eta zer zaindu, beti ere, Maialenek aipatu dituen, esperientzia ezberdin horietara hurbildu eta gero, eta horiek aztertu eta gero, ez? Eta gero bide horretan ere, gako batzuk joan gara identifikatzen, eta Maialenek kontatuko dizkizu horiek. Bai, hori da. Bueno, hortxe proposamen bezala guk irudikatu dugun prozesu, egin litekeen prozesu bat, baina behintzat seigako identifikatu ditugu herritarren aktibazio horretarako, euskeraren jiran herritarrak aktibatzeko, ba, funtsezkoak izan daitezkenak edo zaindu beharrekoak. Egia esan, ideia mordo bat jaso genula azterketa guztietatik eta bueno, multzokatze bat egin behar izan dugu, eta uste dugu sailkapen hau baliagarri izan daitekela, sei gako hauetara hurbilpena egiteko. Azalduko dizuet banamana zer dagoen horren azpian, edo zer irudikatu dugun. Eta baita ere, datozen diapositibetan ikusiko dituzue, gakoak dira, baina gakoak batzutan erronka ere bihurtzen dira, bai? Orduan, horretara heltzeko, ba, egin daitekenaren ekintza posible batzuk ere zerrendatu ditugu eta hor diapositibetan ikusiko dituzue idatzita. Bueno, ba, lehengoarekin hasteagatik, lehengo gakoa da aktibazio sozialak behar sozial bati erantzun behar diola, bai? Askotan, aktibazio prozesu hauek, ba, kritika, kezka edo ardura sortzen duen egoera batetik abiatzen dira. Eta helburutzat izan ohi dute, ba, zerbait hobetzea, bai, helburua beti da positiboa. Askotan, behar horren kontzientzia edo eta zilegitasuna gizartean ez badago horren edatua, ba, lehengo zeregina izango da, seguraski, elikatu egin beharko degula behar hori, estimulatu edo sorrarazi ere bai. Ze konturatu geha, garrantzitsua dela herritarren kezkekin konektatzea edota aktibatzeko nahi edo gogo hori piztea, bai. Azkenean, herritarrak aktibatzen dira, kezkagarria den zerbait identifikatzen dutenean edo desiragarria egiten zaien zerbait lortzeko aukera ikusten dutenean, bai. Bueno, eta horretan, bakoitzak ekarpena egin dezakeela ikusten duenean, bai. Orduan, bueno, askoren edo batzuen behar izan horrek behintzat identifikatu ezkero, bat denon onarpena eta zilegitasuna lortuko luke aktibazio prozesuak. Eta azkenean, bueno, prozesua herritarren babesarekin adiatuz gero, ba, sinesgarritasuna eta legitimotasuna eskuratu dezake prozesu horrek, bai. Beraz, bueno, behar sozial bati erantzuteak bere garrantzia badu. Eta horretarako, ba, diapositiban ikustezak ezue, ba, egin ditzazkegun ekintzak edo, ba, bide horretan, ez da? Ba, diskurtso berritzaileak erabili, beti gure prozesua aldaketa positibo batekin lotu, ilusioa piztu eta zaindu ere inor kanpoan ez uztea, bai. Bigarren gakoa litzateke, komeni zaigula baita ere oinarrizko teoriak eta diskurtsoak adostea. Oinarri hori ezartzeak azken batean abiapuntu sendo bat eman diezaioke aktibazio prozesuari eta ez du zertan izan ez hizkuntzari soilik lotutako teoriak, bai, arlo soziolinguistikokoak adibidez. Baina herri mugimenduko teoriak edo proposamenak lantzea ere interesarriak izan daitezke, ba ezagut, dinamizazioari lotutakoak edo emozioen kudeaketari lotutakoak. Gainera, edozein ekimen martxan jarri aurretik, aintzat hartzekoak ere iruditzen zaizkigu tokian tokiko aurrekariak, bai, lehenagotik egin diren ekimenak, eta baitaren momentuko giro soziala zein dan.
bizio hori partekatzen bali madu taldeak, ba, azkenean elkartzeko balio idu, bai. Gainera, lehen Cesarrek aurreratu duen bezala, prozesuan zehar formazio saioak tartekatuko baditugu ere, ba, azkenean beste esperientzia batzuen berri izateak, ba, lagungarria da, bai. Ibilbidean zehar ikasi egiten delako azken batean. Aktibazio prozesuaren baitan, azkunde pertsonala ere lortzen da. Azkenean norberaren zirkulotik atera egiten gehalako, eta begirada pixka bat urrunago zabaltzen degulako. Bueno, horregatik, gako honen baitan, sartu ditugu, ez dakit, diagnostiko soziolinguistikoak erabiltzearen garrantzia, beste herri mugimenduen proposamenak eztabaidatzearena, kontuan izatea ere gakoa ez dela aktibismo hutsean erortzea, bai? Eta, bueno, aipatutakoa formatzeko egiturak sortzea ere interesgarria izan daitekeela. Hirugarren gakoa lankidetzari lotutakoa da. Bueno, ikusi dugu herritarren aktibaziorako eragile sozialen arteko elkarlana eta eragile hauen eta instituzionalen artekoa onuragarria izan daitekeela. Batetik, ekimenari babes simbolikoa areagotzeko lagungarria dalako, eta baita ere baliabide gehiago mobilizatzeko aukera dukagulako. Claro, elkarlan honek badu beti ere badakar berarekin erronkatxo bat, eta da, konfiantzazko harreman bat eraikitzea funtsezkoa dela elkarren artean, bai. Eta beraz, ba, prozesuan parte hartuko duten norbanakoen naiz eragileen arteko botere harremanak orekatu egin beharko genituzke. Hitza, erabakimena eta protagonismoa partekatzeaz ari gara, bai. Aldi berean, interesgarria da ekimena alderdi politikoen arteko leia politiko elektoral hortatik blindatzea, bai, eta aktibazio prozesuak guztion babes politiko instituzionala eskuratzea. Baina noski, konstiente izan behar dugu baita ere, gatazkak eta tentsioak sortuko direla ziurrenik, eta horiek kudeatzeko gaitasuna izan beharko degula, bai. Ziurrenik, eragileen artean sortzen diren desagostasun horiek, akordio negoziatuen bidez bideratzen saiatu beharko genuke. Horregatik, bueno, gako horren azpian dauden ideiak dira, elkarrekin eraikitzeko jarrera bat nagusitu beharko litzaigukela, lortu beharko genukela parte hartzaile guztiak eroso sentitzea, eta horretarako, interesarri izan daitezke, hasieratik funtzioak adostasunez banatzea, adibidez, edo baita erabakiguneak zehaztea, bai. Laugarren gakoa da antolaketa horizontalari lotutakoa. Ikusi dugu, aztertu ditugun esperientzietan, prozesuak iraundezan garrantzitsua dela antolaketa maila zaintzea. Eta beraz, egitura irekiak eta horizontalak sortu beharko genituzke, norbanakoen eta eragile guztien parte hartze hori sustatzeko. Gainera, aniztasuna zaintzea ere funtsezkoa da. Bai generoan, adinean, joera politikoan, klase sozialean edo jatorri kulturalean. Ziurrenik, lehen Cesarrek aipatu duen bezala, euskalgintzatik haragako oinarri sozialago batekin ere zubiak eraikitzea, onuragarri izan daiteke, bai. Beraiek ere ez daitezen izan hartzaile hutsak, eta beraiek ere, beraien ekarpenak ere gure egin ditzagun. Azken batean esaten ari gana da, aniztasuna eta ezberdintasunak modu irekian kudeatzeko alegin bat egin behar dela konstienteki. Bueno, gainera, prozesuan kontuan hartu beharko ditugu konpromisu maila desberdinak egon daitezkela. Eta praktikan irudikatu beharko ditugu parte hartzerako aukera desberdinak. Bai. Hainbat erabakigune sortu ditzakegu adibidez, jendeak edo jende gehiagok eduki dezan parte hartzeko prozesu hortan parte hartzeko eta eragiteko aukera, bai, azkenean botere hori. Hori bermatu ezkero, azkenean lortzen ari gea ekimenarekiko identifikazio, atxikimendu, konpromisu emozional handiago bat, bai. Eta horretarako garrantzitsua da, guztiei modu berdinean entzute hori. Bueno, horretarako hor daude azpian parte hartzaileen egoerak kontuan hartzearen garrantzia, guztiei modu berdinean entzutea, denok izatea ahotsa eta erabakimena,
eta parte hartzaileen dedikazioak ere hasieratik kontuan izatea, ba, guztiok prozesua geure egin dezagun, bai. Bale. Bosarren gakoa da talde eragileari buruzkoa, bai. Identifikatu dugu baita ere beharrezkoa dela ekimenaren trakzio lana egingo duen talde bat egotea. Gainera, idealena litzateke talde hori zabala izatea, heterogeneoa eta berria ere bai, igual, orain arte elkarrekin jardun ez duena. Azkenean bere egiteko izango litzateke ardurak hartzea, egitasmoak proposatzea, harremanak sortzea, sarea handitzea bai, sare guzti horren barrura eta kanpora begira egin beharko du lan talde horrek. Beraz, interesarri izan daiteke talde horren osaketa berariaz lantzea. Ba, ezaugarri jakin batzuk eduki ditzan talde horrek, bai? Ba, sormena, indarra, ausardia, umorea ere bai, askotan. Hori lortzeko profil ezberdineko kideak beharko ditu taldeak. Eta lehen azpimarratzen zen bezala, ba, taldea zenbat eta askotarikoagoa izan, ba, orduan eta irismen handiagoa izango du, bai. Eta noski, talde bilakatzeko kontzienteki eman beharko ditu pausoak, bai? Horregatik horre daude apuntatuta, ba, harreman eta giro ona zaintzea, tarte informalak ere seguruenik partekatu beharko dituzte taldekide horiek. Interesarri izan daiteke noiz edo noiz txandakatze sistemaren bat aurre ikustea, ba, norbait nekatuta da balima dago edo aldaketa baren bat beharko balu. Eta noski, ba, beraien artean iritzi kontrajarria baleude, ba, elkarren artean landu beharko lirateke, bai. Eta azkenik, seigarren gako moduan, ba, garrantzitsua dela prozesua bera nola egiten dugun zaintzea, bai, ematen ditugun pausoiek nola ematen ditugun kontuan hartzea. Interesgarri izan daiteke aktibazio prozesuari helburu argiak eta usartak ezartzea adibidez, norabide jakin batean lana egiteko, eta azkenean sare guztiak sarearen funtzionamendurako lagungarri izan daitekelako, bai. Beraz, plan bat finkatu liteke eta ekimen zehatzak eta xinpleak asmatzea komeni da, baina egia da horrek ere badakarrela berarekin sorkuntza lan bat. Eta, bueno, horrek eskatzen du aldi berean prozesu malgua ere sustatu beharko genukela, eta zailtasunak edatozenerako edo apalaldiak egon daitezkenerako, ba, horiek gainditzeko prestatu egin beharko degula, bai. Beraz, ongi planifikatutako ekimenak sustatzea komeni da, beti ere, ba, egokitzeko gaitasun bat erakutsiz. Ba, tokian tokiko egituretara, edo momentuko egoerara, ohituretara, gizarte kulturara, bai. Eta, bueno, seigarren gako honen barruan ere sartu ditugu, ba, komunikazioari lotutako hainbat kontu, barne zein kanpora begira zaindu behar dugu komunikazioa, eta garrantzitsua da bereziki lantzea baita ere emozioen eta harremanen arloa. Ba, komeni zaigu entzuketa aktibo bat eta integratzaile bat egitea, hurbiltasun afektibo bat lortzea, malgutasuna, umorea, alaitasuna, bestearen zailtasunekin empatiaz jokatzea, eta besteak diren moduan onartzea azken batean. Hori dena eginez, bai, gainera ilusioa galdu gabe, bai. Bueno, horregatik hortxe daude proposamen batzuk, ba, gako hori aurrera eramateko, adibidez, tokian tokiko berezitasunaretara egokitu beharko genukela buruan daukagun ekimen hori, ekintza ikusgarriak eta originalak egin beharko genituzkela, edo irudikatu beharko genituzkela, horretan, ba, kalea eta eguneroko harremanak baliatuko lirateke, aurrez aurrekoa baliatzea aipatzen zan etengabe gure esperientzietan, gaur egungo testu inguru berrian ez dakit nola enkajatuko genuke, baina hori ere atera izan da gure esperientzien azterketan, eta baita ere sinboloak lantzearen garrantzia eta ilusioa elikatzearen, bai. Eta Cesar, azken ideia batzuk? Bai. Bueno, iaia da hasieran aipatutakoa, ez? Ba, hau azken finean aurkeztu dizuegona ez da jarraitu beharreko gida modu zurrunean, ez? Tokian toki egokitu, azken finean toki bakoitza bere idiosinkrasia propioa ere badu, eta bere egoera soziolinguistikoa,
eta orduan horren arabera egokitu beharko zen horrelako aktibazio prozesu bat, ez? Eta ganera, bueno, ba, nekez suertatzen dira, hori gertzen den bezala, aldeko baldintza guztiak, ez? Orduan, baina aldi berean, aldeko baldintzak ez daudenean, sortu daitezke ere, ekinaren ekinez. Orduan, bueno, hor, tarte horretan kokatu ere, ez? Batzutan, prozesu hauek ezin dute ere horrelako metodologia bat jarraitu, ze bestela ez daukate behar duten freskotasuna, behar duten momentuko egoeraren arabera aprobetsatzea eta abar, ez? Eta historia hurbilan eta urrunean, ba, mobilizazio prozesu oso arrakastatsuak eta oso potenteak egon dira, inongo metodologia jakin bat jarraitu gabe. Baizik eta momentuak hala eskatzen duelako eta pertsona batzuk planteatu dituzte, egin dituzte lan batzuk, eta horrek piztu du nolabait txinparta eta edatu du prozesu interesgarriak, ez? Kontzientzia piztu dutenak eta praktika berriak sortu dituztenak ere, ez? Orduan guk ez dugu ere honekin, bada tresna lagungarri bat, igual, pentsatzeko, eztabaidatzeko, gauza batzu gehiago zaintzeko, eta abar, ez? Baina ez da jarritu beharreko errezeta edo gida bat, eta are gutxiago, edo zein tokitan modu berean, ez? Baizik eta tokian toki egokitzeko, ez? Eta orduan, ba, Maialenek aitzairan epatu bezala, ba, desiatzen ere, zuen presioak, zuen iradokizunak, eta galderak ere entzuteko, ez? Eta lehendabizi, beste aurkezpentso bat, hau guztia lurreratzen laguntzeko, ez? Testu inguru. Bai. Azken kondutxo bat bakarrik, bueno, hemen ikusi dituzuen irudi guztiak eta kontu guztiak, azkenean ikerketa emaitza hauek euskarri desberdinetan eskura daude, adibidez, bueno, eskuorri bat osatu genuen, ba, bereziki, ba, tokian tokiko aktibazio lanetan diarduten jendeari laguntzeko edo errazteko, egunerokotasunean eskura eukitzeko, eta hemen daude, ba, ipatu ditugun kontu guztiak laburtuta, ekarri ditugu zera batzuk, euskarri batzuk, orduan gero interesa duenak hartu dezala lasai, eta liberean badaude emaitzauek guk azalduta edo idatzita txukunago, modu txukunago batean, laburpen txosten batean bilduta web horri hortan, eta interesa duenak, ba, txosten tekniko osatu ere badu, ba, ikerketaren xetasun guztia jasotzen dituna, ez da? Baina behintzat, aipatu euskarri hau badaudela, eta hortxe ba, zue, nahi duzen horiako. Bueno, eskerri asko, egia esan, bueno, zuek esan bezala, gero galderetarako txanda irekiko dugu, eta zuen zalantzak Cesar eta Maialeni galdetzeko aukera izango duzue, baina horretan sartu horretik, bigarren parteari ekingo diogu. Aldez aurretik eskerrak emate dizkizuet, eskertzen dut gainera bota duzun azkenengo ideia hori esanez ez dela gida zurruna, bestela badirudi gutako asko akonplejatuta geratuko ginela, konbentzituta nagoelako egiten ditugun gauza askotan gure burua identifikatuta ikusi dugula, txarrerako esango nuke gainera, gauza asko gaizki egiten ditugulako edo egin gabe gusten ditugulako, orduan uste dut oso argigarria izan dela eta hausnarketarako gako asko utzi dizkiguzuela. Orduan, bigarren partean galdera hoiei erantzungo diogu, baina orain bigarren saioari, bueno, lehen da bizi txalo bat eskatuko dizuet, mesedez. Eta esandakoa, laster berriro izango ditugu gurekin, baina lehen da bizi, bueno, horrelako jarretudun aldietan normalean lehenengo lerroan beti egoten dira agintariak eta ordezkari publikoak eta olakoak eserita, BIP izaerako gonbidatuak, ezta? Eta gaurkoan BIP gonbidatu horiek dira, ba, Gasteizko auzo elkartetako ordezkariak, eta batetik dauzkagu Sarburu elkarteko Iñaki Irasoki gurekin, eta bestetik Abetxukoko Euskara Taldeko Oskar González eta Gorka Ramos gurekin. Orduan, mesedez, igo eta zuen esperientzia gurekin partekatu. Gero mo.
Bueno, lehen da bizi esatean nahi bauzue, ba, Iñaki Sarburu elkarteko kidea dela. Sarburu elkartea okerazpan dago duela 8 urte sortu zen. Hasiera batean korrikarekin lotutako ekintzak eta gauzatzeko. Eta, bueno, ba, txispa hori bizirik mantentzea lortu zuten, eta lan horri jarraipena eman zioten. Eta ondoren etorri dira, ba, korrikarekin batera, ba, Euskaraldia eta bestelako ekintzak ere, auzoan garatze dituztenak. Eta ekintzak zehaztea baino, eskatu diegu gaurkoan, zergatia azaltzeko. Hau da, aktibaziorako gakoien atzean zer dagoen, zein den beraien motivazioa eta zergatik ari diren lan horretan. Horren, Iñaki, ba, zurea da hitza. Ongi da, arratsaldeon. Hortan saiatuko naiz, bai, gure elkartearen esperientzia eta ibilbidea kontatuko dizuet, eta pixka bat hori izango da erantzuten saiatuko naizen galdera zergatik, ez? Motivazioa, zein den gure taldekideen esandakoa, zerk piztu gaituen gure dinamikak martxan jartzeko, zein den gure ikuspegia eta zein den elkarte moduan non finkatzen ditugun oinak eta nola luzatzen dugun begirada. Hori da saiatuko naizena pixka bat azaltzen, ezta? Orduan lehenik eta behin testu inguru azalduko dut. Duela 8 urte sortu genuen Sarburu Kultura Elkartea, eta testu ingurua izan zen, badakizue, Salburua Gasteizko auzo gaztea edo auzo berria dela, eta orduan sentitu genuen, bertara bizitzera joan ginenean, bai, etxeak bai, kaleak ere bai, bankuak ere bai, baina bizitza falta zela oraindik. Jendean arteko harreman sareak eta egin gabe zeudela, eta hori hortan guk parte hartu behar genuela, ez da. Eta horrelaxe izan zen, korrikako batzordean ikusita zenbat jende elkartu ginen, erabaki genuen, auzo berri hortan, oraindik egiteke dagoen eta egiteke zegoen auzo horretan, eragin nahi genuela, eta orduan ikusita zenbat elkartu ginen, urtean zehar ere Euskara Elkartea edo sortu nahi genuela. Horre askotxo gaude, baina normalen bileretan ez gara hainbeste goten, pentsa dezakezun bezala. Kontua, aurkezpena prestatzeko orduan, konturatu ginela, 8 urte hauetan jende asko sartu eta irten dela, taldera, eta orduan beti bizkarrezur bat egon dela, eta jendeak parte hartu eta utzi egin duela, egoeragatik, lanagatik, bakoitzaren dedikazioagatik, baino saretxo bat osatu dugula. Eta orduan sare hori zaindu nahi dugu, ez da? Eta azalduko dut pixka bat, zerk piztu gaituen, ez da? Osa, zergatik hasi gara edo nork sentitu du gogoa, bai, hori da erantzun edo, nork sentitu du Euskara Elkartean bere denbora eskaintzeko gogoa. Hor ikusten duzuen bezala, gehien-gehienak 35, 45 urte bitarteko gizon eta emakume txuriak gara, bai? Gehien-gehienak Gasteizen jaiotakoak, baten bat, Euskal Herriko beste lurraldetatik bertara ikastera etorri, bertan bizitzera gelditu, da hor gabiltzanak. Hor arnasguneak aipatu daitezkere, bai, arnasgunetatik etorretako baten bat. Ipar Euskal Herrikorik ez dut ezagutu, 8 urte hauetan. Eta gehien-gehienek ere Euskara eskolan ikasi dute, edo Euskaltegian ikasi dute edo betu dute, eta Gasteizko mugimenduan euskaltzaletu diren jendea dira, bai? Edo jendea gara. Eta, irakasle ugari, bai? Iaia erdiak, izan gaitezke, irakaskuntzan gabiltzanak, baina baita beste gremioetako jendea ere bai zorionez, ez? Baina hor, bai, horre esan beharra da, hor, ez daugarri bat da, gure elkartean ez daugarri bat da. Eta gogoa aipatzen dudanean, aipatu nahi dut bi gauza, ez? Alde batetik, gogoa izateko aukera eduki dugu, egia da, gure baldintzen gatik edo beste premia batzuk aseta dauzkagulako, aukera dugu lan egiteko Euskara Elkarteari denbora eskaintzeko, alde batetik aukera dugulako sentitu dugu gogoa, baina bestetik ere premia gorria sentitzen dugu batzuek, ez? Azken batean Salburuan 18.000 biztanle gaudela uste dut, eta korronteak eramaten bagaitu, bertan ikustezen bihurtzen gara euskal hiztun moduan, ez da?
Orduan, alde batetik, aukera dugu lanerako, baina premia edo behar gorriare sentitzen dugu. Hori dela eta, banik uste dut, hor gaudela Euskara Elkartean, ba, pixka bat lanerako edo gure denbora emateko prest. Orduan, zer da pixka bat zertarako gogoa sentitzen dugu, ezta? Bueno, ba, auzoko bizilagunengan eragiteko gogoa. Argazki hau egin genuen duela 5-6 urte, zas edo zurrumurruen aurkako sareak gonbidatuta edo esan ziguten auzoko eragile bakoitzari edo talde bakoitzari, ba, gure gaiarekin lotutako aurreiritzi bat desmontatzeko. Ta orduan guk egin genuen, ba, aurreiritzia da Gasteizen edo Salburuan, pues inork ez du euskaraz egiten. Aurreiritzi bat, eske kalean inork ez du euskaraz egiten. Ta esan genuen, jo, ba inork ez du euskaraz egiten. Eta hasi ginen pixka bat, ba, tiraka, aritik tiraka, eta nik garai hartan, ba, hemen daudenak ez nituen ezagutzen gaur egun zorionez bai. Orduan, ba, lehenengo gogoa sentitu dugu, ba, gure artean elkar ezagutzeko, ez da? Euskaldun moduan, euskaldun aktibo moduan, elkar ezagutzeko gogoa sentitu dugu. Argazki hau gustatuko litzaiguke anitzagoa izatea, bai, jatorriari dagokionez, sektore eta jatorri gehiagotako jendea izatea, baina duela 5 urteko argazkia hauxe izan zen. Izan zen hola pixka bat, pum, goazen bota genuen harria eta jaso genuen argazkia, hau izan zen, ezta? Bai. Eta, bueno, ba, guk geuk eskema klasikoa jarraitzen dugu zentzuenetan. Euskal hiztunak elkar ezagutu nahi dugu, sarea trinkotu nahi dugu, pentsatzen dugulako horrela, ba, off dauden euskal hiztun batzuk edo pasiboago diren euskal hiztun batzuk kutsa ditzakegula edo sor ditzakegula espazioak, ba, jende hori animatzeko eta espazio ziurretan euskaraz egiteko. Eta noski, ba, badago euskaratik urrun dagoen sektorea ere, sektorea handi bat ere bai gure auzoan, eta pentsatu nahi dugu, ba, sarea trinkotuta eta dakiten horiek erabiltzen da gonbidatuta edo kutsatuta, ba, bueno, ba, erakar ditzakegula, edo bentsat interesa piztu dezakegula, edo lehen esan dudana, ez? Ikustezin izatetik, ba, ikusgarri egitera pasatu nahi dugula, ez da? Eta bizilagunongan eragin nahi dugu, egia da, ba, Salburua ezagutzen baduzu, ba, bueno, parketan dago bizimodua, ez, orain? Umeekin, eta edo bentsat niko izango da horrela ezagutzen dugula batzuek. Eta euskararen kontua ez dugu utzi nahi umeengan itxaropena jarrita edo ardura haiengan utzita, baizik guk geuk egin dezagun, ezta? Helduok egin dezagun. Eta pixkat, hori da, gure horretarako gogoa dugu, hori egiteko gogoa. Gure esparrua kalea da. Guk kalean eragin nahi dugu, bai? Aurreko diapositiban ez dut esan, baina, bueno, ba, euskera Salburua bezalako auzo batean, ba, ikastetxeetan egon daiteke, familia batzuetan egon daiteke, eta guk hori, bueno, eragiten dugu pixkatxo bat, baina gure esparru naturala kalea da, ezta? Eta egia da, kaleko giroa, ba, erdalduna dela, horrelako auzo batean. Eta zertarako gogoa dugu guk? Ba, gogoa dugu etxetik jeitsi, eta orain tabernetan gutxiago gabiltza, baina tabernan zabiltzala, edo parkean zabiltzala, edo eskola atarian zabiltzala, edo gizartetxean, ba, bueno, ba, Euskal Herri mailan egiten diren dinamika horiek gertu bizitzeko, ezta? Ba, korrika edo euskaraldia, ba, ez da din izan berrian irakurtzen dugun zerbait edo Gasteizko aldezarrean dagoen zerbait, bizik gure etxean bertan bizilagunekin eta bizi dugun zerbait, ezta? Bestetik ere, ba, bueno, Gasteizko erdialdean, oraintxe hemen gaude, ba, badaude puntu batzuk, erreferentziazko puntu batzuk, euskararen gune batzuk, eta guk horiek auzoan nahi ditugu, han bizi gara eta han sortu nahi ditugu, horrelako guneak edo horrelako espazioak, ezta? Eta lehen esan dudana, ba, bueno, ba, euskara ikastetxeetan badago, baina gure eremua da ikastetxetik kanpo, kalean, euskara biziaraztea, ezta? Edo ikusaraztea eta bizitzea. Horretarako, ba, lehen erakutsi duen argazkian, ba, esan dudan bezala, ba, ezkara asko, bai? Eta aliatuak behar ditugu derrigorrez. Salburuan alde hortatik nik uste dut, ba, bueno, pozgarria dela elkarte batzuk badaudelako, bai? Elkarteak, esan nahi dut, ba, bi auzo elkarte, Arkaiatekoa eta Salburua Burdinbide,
guraso elkarteak ere nahiko potente dabiltza hiru ikastetxeetan. Orduan, guk hoiekin denekin hartu eman bat eduki dugu. Osea, elkar ezagutzen dugu, Sarburu Kultura elkarte ezagutzen dute, guk haiek ezagutzen ditugu, eta urtean zehar egiten ditugun dinamiketan, ba, esan dakoa, bi auzo elkarteak, hiru ikastetxetako guraso elkarteak, aurreskoletako klaustroak, Salburu Baso Jangarria, Salburu Kolore elkartea edo kirol klubekin ere batean lan egin behar dugu, ezta? Hori da guk, esaten dugu txikiak gara, baina aliatuak bilatzen baditugu, ba, gure mezua agian lortuko dugu zabaltzea. Beste maila batean, administrazio mailan agian, ba, gizartetxearekin ere elkarrekin lan egiten dugu, kale zitzaileen berri ere badugu, eta haiek badukate gure berri, eta osasun zentroara ere, auzoan dugun osasun zentroarekin ere, ba, hartu emanen bat eduki dugu, ezta? Eta elkarlan honetan, ba, bueno, guretzat pozgarria da, ba, adibidez, ba, Abetxukoko jakitea, Abetxuko nere euskara elkartea badagoela, edo Zabalganan ere gure antzeko izan daitekeen aletate batean badabilela beste jende bat, ba, euskara elkarte batean antolatzen eta lan egiten, bai, orduan, esan nahi dudana da, guk gure oinak non finkatzen ditugu, ba, elkarlanean beste eragileekin, bai? Bai, auzo barrukoak, batez ere auzo barrukoak, Gasteiz mailakoak ere bai, administrazioko batzuk ere bai, ba, udaleko euskara zerbitzuarekin edo teknikariekin ere harremanetan bagabiltza, ezta? Eta bueno, hor dauden argazkiak eta horiek denak web orrian eta hortik jaitsi ditut, bai. Horiek dira guk egin izan ditugun ekintzetako, ba, bueno, erakusgarriak edo. Gogoa izan dugu ere bai, aisialdian eragiteko, bai. Ba, lehen esan dudana, kalea da gure esparrua eta arratsaldeko bostetik aurrera, ba, umeek eta gazteek eta helduek ere, ba, bueno, kirolean denbora pasatzen dugu eta hor, ba, sekulako utxunea antzeman dago aspalditik, osea, orduan guk gure auzoan, ba, eragin nahi dugu, ezta? Sensibilizazioa egin dugu batez ere, gurasoekin, entrenatzaileekin eta kirolariekin, ezta? Eta hor, bueno, aipatzeko, ba, euskara elkartea gara, baina gure mezua erderaz ere, gaztelaniaz ere pasatzen dugu, guraso batzuk, erdaldunak diren guraso askok, geure ganatu nahi ditugulako, haien seme alaben entrenamenduak abidez euskaraz egin alizateko. Orduan, beti oreka mantzen dugu, oreka mantentzen dugu edo neurtzen dugu, zen horretan erabiltzen dugun hizkuntza bakoitza, baina bai, gaztelania erabiltzen dugu sektore horien gana ere iristeko, ez da. Gogoa sentitzen dugu edo pizten gaitu ere bai, ba, auzoan euskaraz bizitzeko, ba, auzoan bizi eta auzoan erosi, ezta? Taberna, denda, lokal, fisioterapia eta ileapaindegietan ere hortan egiten dugu bizitza eta orduan, ba, badakite, batzuek behintzat badakite, ba, euskara elkarte badagoela eta badagoela jende bat euskaraz bizi nahi duena eta saiatzen gara, ba, bueno, ba, gure kanpainatxoak egiten haien gana ere euskararen aldeko mezua transmititzeko. Eta, ja bukatzeko, ba, bueno, binomio baten inguruan jarduten dugu, auzoa eta euskara. Bai, Salburua, euskaraz, hori da, zen batean Salbururen hori, eta horretarako, ba, bueno, ba, komunikazioa bai lantzen dugula, ez da. Gure aldarrikapena, ba, kamiseten bidez, poltsen bidez, banderolen bidez, ba, auto eraketa bat egiten dugu, gu geu, ba, bueno, ba, izu, arrotasunez erakusteko norgaren, eta mezua zabaltzeko, auzora mezua zabaltzeko, ez da. Komunikazioaren atalean, ba, uste dugu mezu transmititzaile honenak gu geu izan gaitezkela, hau da, jendea kalean, harremanetan, bai? Eta gero, ba, bueno, ba, webgunea, sare sozialak eta horrelakoak ere egiten ditugu. Taia bukatzeko, ba, argazki hau auzoko norbaitek egin zuen, izena ez dut gogoratzen, argazki lehiaketarako, ez da, ba, berak irudikatzen zuen, ba, Salburuko etorkizuna, ba, euskaraz, ez da. Orduan hori da guk nahiko genukena, horretarako elkartzen ginen, hori da gure motivazioa, eta bidean, ba, saiatzen garena da taldean, albaldin bada kalean, eta lana eginez, baina umore honean ere bai, ba, elkartzen eta Salburuan bizitzen. Hoxe da pixka bat, gure esperientzia.
eskerrik asko Iñaki, egia da zuk esandakoa, eta askotan gure ingurune gertukoenera mugatzen dugu gure jarduera, eta askotan ez diogu alboan dugunari aurpegirik ere jartzen, eta horregatik eskertze dugu, ba, zuen esperientzak ere eta gurekin partekatzea. Eta zuk esan bezala, ba, beste auzo batera salto egin da. Ez dakit auzo edo herri izaera izaten jarraitzen duen Abetxukok, ez da? Bueno, Abetxukuko Oskar eta Gorka dauzkagu gurekin, eta beraiek ere ba, egiten dituztenen berri eta egiten dutenaren zergatia azalduko dute. Orduan, ba, zuen da ditza. Bai, ba, arratsaldean, ni Gorka naiz. Hasiko naiz. Ba, Abetxuko marria salburuako baino urte pilo urte gehiago ditu. 60 urte dagoeneko Abetxuko jaio zenetik, ba, etorkin eta langile auzo bat da eta aspalditik ba Oskar bezalako jendeari esker, ba, euskararen aldeko ekintzak asko suspertu dira. Ni 40 urte ditut eta Abetxuko nire familia Abetxuko tarra da eta ni duela 20 urte Abetxuko bizi naiz. Hasiera batean hasi nintzen Abetxukoko aurre hezkuntzan duela ba 38 urte. Zergatik oraindik ez zeuden beste auzoetan ikastola publikoak. Ikastola publikoa 80 hamarkadan hasi ziren eta orduan Arantxabelara joan nintzen, hori Salburua eta Aranbizkarra tartean dagoen ikastola, oraindik dagoen ikastolan. Ba, hori, Abetxuko ni beti bizi izan dut euskaldun auzo bat bezala edo herri bat bezala. Ba, hori, batez ere, ba, Oskar bezalako jendeari esker, ba, beti murgildu dira. Orduan, aspalditik, ba, ekintzak asko egin dira euskararen alde. 85 urtean, adibidez, ba, Apaiza, Jose Mari Apaiza Askota, bai. Eta Txispi eta hemendikan dagoen pertsonaren bat li esker, ba, sortu zen gau eskola. Eta hori eskola hori ba, irekita zegoen ba, auzokide guztien txako. Adibide hon bat daukagu, ba, baita ere Javi, hor daukagu beste auzokide bat, ba, Oskar Euskaldun berria izan da, nola hasiera batean ikasle bezala hasi zen, eta gero hartu zuen irakasle modua ba, bestei emateko euskara ikasteko aukera. Eta gaur egun, ba, Xabi oso euskaldun peto-beto egiten du, oso euskara ona dauka, bikaina, eta gero ni, ba, horregatik beti Abetxuko bizi izan dut, auzo euskaldun du bat bezala. Ni gizarte integratzailea naiz, eta Abetxukoko ikastolan ba, lan egin nuen eta aspalditik eta baita ere ba ekintza leheno zegoen ekintza nola itzen da bai ekintza etxea egonda duela ba, egonda betidanik. Eta bertan zenbait talde elkartu dira euskararen alde eta euskaraz egin dutena. Gau eskola gehiago, a ber. Bai, ikastola lehenago behar da, esan beharko zan edo?
Abitzuko Koizka ikastolak berez hasi zela badula 40 urte baino gehiago, eta hori izan ziren ba, guraso talde bat osatutakoa. Hasieran zen ikastolen federakundearen barruan barnean, eta hori sortu zen ba hori, ba 1980 urtean ba etorkin guraso talde bateko osatuta, ezta? Edo sortuta. Hori izan zen lehenengo euskararekiko lehenengo bultzakada, behar bada, ikastola, Abetxuko ikastola. Bere garaiean pribatua zen, ala nola. Hor sartu zituzten lehenengo umeak, Abetxukoko lehenengo umeak, antze. Eta bitxia da, ba, 10 urte pasata gero, Abetxukon bertan, Abetxuko herrian bertan, ospatu zela ere, zan beharko zan ere, eta historioa da, arabuzkaraz. Arabuzkaraz lortu genuen antxe ospatzen ere, eta hori hito bat izan zan ere, ala da nola, eta hori ikastolatik, bertatik aterata. Gau eskola, berak ere, bazegoen hor, helduekin hor, bueltaka eta bueltaka, eta gau eskolak ere, kriston lorpenak ere, eta lehenengo Abetxuko Euskaldun Berriak sortzen, hortik, gau eskolak. Eta, esan beharko dugu ere, beste 15 urte pasata gero, AEKak, ze berez gau eskolak AEKak antolatzen zuen. Bai, harremanetan, eta batez ere, beraiekin beti egon zarete, ba, elkarrekin lanean, euskararen aldea. Horria. Eta 2003 urtean, ba, antxe ospatu zen Euskal Herriko AEKako eguna be bai. Orduan, datu edo ekintza edo ekitaldi horiek bereziak izan ziren Abetxukorako. Jakin badakigu, Abetxukon benetan euskararena esan beharko dugu, kriston borroka izan da, izaten da, eta izango da. Baina, bai, egia dela horretarako guk Euskaldun Berriok hor daukagula aukera, hor daukagula borroka. Abetxukon bere garaiean egongo ziren Euskaldun zar batzu. Inoiz ez diogu euskera zentzun, ezaten itxegiten kaletan Abetxukon, inoiz ez. Lotxatiak, bazterturik ez dakigu. Bakarrik, bateren batek, mozkorra hartzen zuenean, euskera zabesten zuen. Hori bakarrik. Nik entzun nuen euskera esate baterako nire kuñatuari lehenengo aldiz. 10 urte izango nituen, eta entzun nuen lehenengo aldiz euskera, 10 urtekin. Eta nik geratzen nintzen harrituta nola, telefonoz hitz egiten zuen, beraren familiarekin izango zen, eta ez dakizen hizkuntzetan. Orduan nire burua izan nion, ostia, zau zer da, nondik ateratzen da, nondik zatozte zuek. Orduan, ikus dezazuen zuek, Abetxuko, ma bueno, ba, bizi izan dugula beste realitate bat. Baina esan dezakegu ere, ba, 40 urte pasa ez gero, ba, Abetxuko, euskera zeiteko, ja, aukera egon, ba, direla. Eta 115ak, 120ak, moldatzen dire euskaraz. Eta ez hori bakarri, baizik eta euskaraz bizi elkartea antxe, egon da ekimenetxean, Abetxukoko ekimenetxean, antxe egon da finkatuta, eta eskertzen da, korrika izan da guretxa behar bada ekintzarik unkigarrina, eta beti 4, 5, 6 hilabete lehenago lanean ipintzen ginen guztiok. Eta horretarako zer egiten genuen? Ba, Abetxukon geunden Euskaldun Berriak batu, elkartu, harrapatu, belarritatik hartu eta mesedez, hurbildu eta egin dezagun lana. Egin dezagun lana euskararen alde. Gero, etorri zan azken urte hauetan euskaraldia. Ba, bai, komentatuko dugu. Gu, Abetxukoren semeok, gurasoak izan ez gero, ikastolan sartu ginen, eta gure semealabak ikastolan aritzen ziren, eta hor kriston aposta handia egin genuen, euskararen aldekiko, ba hori, ba, lana hor.
eta han hanpan moduan kriston lan egin genuen, eta han gogoratzen du duela hori 12 urte uste dut atera genuela euskararen lehenengo manifestua. Non agertzen zen ea konturatzen ginen ume gazte eta jende gazteen artean ba haien ekintzetan, haien mobidetan posiblea zela ekintza horiek euskeraz egitea. Ze urte, bueno, lehen arte ba hori ba ez genuen pentsatzen, nola antolatuko ditugu ez dakit karate euskaraz, patinak euskaraz, ba baina bai, gazteekin bai, umeekin bai, eta zen genuen egin genuen manifestu bat ikastolako gurasoak, non eskola pribatua, aurre eskola, gizarte etxea, auzo elkarteak eta guztiok sinatzen zuten hortik aurrera behintzat kontutan hartuko zutela ba umentzako eta gaztentzako ekintzetan ere posiblea zela lasai askoz euskeraz egitea, eta hori aldatzeko, hori kontutan hartzeko eta parte hori irabazteko borrokatu izan behar genuen eta hor egon behar zan. Eta hori beti gakoak izan dira beti pertsonak. Pertsona gara begiak, pertsona gara bihotzak eta pertsona gara ahoak. Eta euskera da batez ere kaletan bizitzeko. Eta ez da euskera ez titulu baldortzeko, ez da euskera ez da bakarrik ikastolaren barruan hitz egiteko, ez. Euskera da kalean gozatzeko. Eta horretarako gu militanteak izan beharko gara, eta gu beti aritu gara militanteen atzetik, ba gauzak antolatzeko. Oraingo honetan, auzo elkartean, esate baterako, sartu ginen auzo elkartean, euskaldun berri batzuk, eta hortik aurrera, ba eman genion buelta ere, euskararen egoerari. Eta, horrentxe bertan, ba, 12 lan taldea ditugu, abitzuko auzo elkartean, eta 12 batxorde horien artean, irutan euskeraz egiten dugu. Ba, bueno, hostiaz, lortu dugu. Gazte batxordeak euskeraz egiten du, beraren bilerak, euskera batxordetik sortuta, euskera batxordea argita garbi euskeraz egiten dugu, eta negu jaien batxordea ere, ba, euskeraz egiten dugu onere, ze hori zaiatzen gara, ikusten diogu elkarri, hostiaz, laurok euskeraz, bostok euskeraz, hostiaz, egin dezagun, ez dago esterik, ez dago esterik. Eta, bueno, astea da, eta hau zolikartunaren barruan, ba, bueno, euskerara, euskerari ematen diogu boterea, eta eman beharko, bestela. Baina, bueno, horretarako hori, behin eta berriro, abetsukon behintzat, euskaldun berriak, euskeraren militanteak. Euskaraldiarekin adibidez, erabaki genuen egitea lehenengo Abetxuko herriko lehenengo euskal jaia. Euskal jaia Abetxukon, bai, euskal jaia Abetxukon. Eta aukerak egon baziren. Hasi ginen elkartzen, dantzataldeak. Euskal kultura merloan inguruan dauden talde eta kolektibo guztiak. Dantzariak, txalapartariok, betiko txistulariok, Abetxuko bestulariok, famatuak, abezbatza, tekitelariak, ezakizer, ikastola, eta kriston euskal jaia sortu genuen. Euskaraldiaren lehenengo edizioan, bigarrenean ezin izan da. Gure bitxo famatua dela eta ezin izan dugu bigarren euskal jaia sortzea. Baina hori zer egin genuen, euskal kultura inguruan dauden talde guztiak biltzea. Eta hor, bai, sortzen dela euskara. Edo ez bada sortzen berez, behintzat, oso nortuta dago besteok euskaraz egin dezagun. Eta hor, bai, txistulariak ez dakizergatikan, baina euskaldunagoa dira, dantzariok bebai euskaldunago, apartariak, abezbatza, bitxia da, nahiz eta euskaldunak ez izan, baina abesten dute euskaraz, iaia abesti guztia, bat dira, ba hori, aproitzatuz gero, aurrera, eta atea dugu. Eta azken nire honetan, ba, bitxia da, baina nahiz eta izorratu pizkate, esan beharko dugu azkenengo Arabako bertsoen txapelduna, Abetxu gotarra. Iñaki Biñazpre dugu gure
pertsonarik handiena euskara barnean. Eta ez hori bakarri batzik, eta ni bertsoak ez aizki gustatu inoiz ez. Zentitzen dut. Ez dut askorik aguantatu. Baina hostiaz, ba, berak sortu ditu bertsoak herrian, eta hortik aurrera urtero bertso saioak, bertso afariak, eta azkenen lontan Euskaldiarekin batera ere Euskal bertso txapelketak. Kale Gorriko bertso txapelketak. Eta primeran. Eta urrengo astean, maiatzaren batean iaia bai, ja onartu digute, baimena eman digute, gara jauetan, berriro Euskal bertso saio bat izango dugu Abetxuko herrian. Eta alaxe da. Euskaldunak hartu, bildu, antolatu, eta aurrera bolie. Eta bueno, hori gutxi gora bera. Gu pizka gera beti, bueno, herrikoagoak edo, baina, bueno, baina, bai, ni, ala segera. Ni Binazfreren ikaslea naiz. Ni bai gustatzen zaizkit bertsoak. Ba, zuretzat. Aurrerago. Ni dantzatza la parta ta ezakiz eta txistularia. Duzu bertsoak. Ba, bueno, baina egin dezagun. Hala edo nola egin dezagun. Eta horretarako horrela guk ezagutu genuen ni aikaren bidez eta hainbat dantzen bidez, txistu jotxearen bidez, eta horrela ezagutu nuen Euskal Herria, Euskal Herriaren kultura. Bestela, ba, egongo dira bitxuko noa indikan jendeak ez, ba, bueno, ez duela ezagutzen Arrasate, edo Zorginetzeko harriak, edo Aioiz mendiko diabluren zubia, ez dakiz zer. Baina horrela mugituz gero, arituz gero eta murgilduz gero, sortzen dira gauzak eta horrekin euskara. Eta hori, bihotzatik eta ahotik izan beharko da. Bueno, vale, amen. Bueno, ba, eskerrik asko Gorka, Iñaki eta Oskar, zuen esperientzia gurekin partekatzeagatik. Uste dut ondorioa nahiko nabaria dela, eta auzo berria izan, auzo zaharragoa izan, belaunaldi, mugitzen gaituen hori antzerako motivazioa izaten da, etorkizun euskaldunago baterako bidea egitea, eta Maialenek lehen esan du, bueno, aktibazio prozesua eta eraldaketa soziala eta olakoak hitz potoloak izaten dira, baina nik uste dut olatuarekin irudikatze hori ideia polita dela, eta bakutako edozeinek bere eremuan egiten duen hori olatu txiki edo handiagoa izan daitekela, baina danak ba, euskarari bide egiten laguntzen diotela, eta uste dut ideia horrekin geratu beharko ginatekela. Eta hori esan da, ba, bueno, nahi baduzu, ba, galderetarako txanda irekiko dugu, izlari ezberdinak dauzkagu gaur gurekin, auzoetako ordezkariak, edo Cesar eta Maialen bera, orduan nahi baduzu, ba, bota galdera glasai, edo zeini, eta zuen hausnarketak edo zuen iritziak partekatu mesez. Ez izan lotxa, geratu hor, gogoekin. Nik lehen esan dut, eta seguruenik zuen prozesu guzti hori ikusita, eta gauzak ondo nola egin behar diren aztertuta, ba, guk gure etxean nola egiten ditugun pentsatzen, azten bagara, ba, seguruenik gabezia asko izango ditugu. Eta badaude nahiko adierazgarriak diren pare bat kontu. Eta nik uste dut gure kasuan bintzat oso normala izaten dela beti korrika eta presaka ekintzetara joatea, aldez aurretik behar bezalako hausnarketak egin gabe egitea ba, planteatzen ditugun ekintzak edo planteatzen ditugun ekimenak.
zuk bota duzu aldez aurreko kafe eta aldez aurreko pote hori beharrezkoa izaten dela, eta hortik sortzen direla ideia eta adostasun asko. Eta egia da, bai, poteo zalea garela, eta igual poteoan sortzen direla ideiak, baino gero gauza korrika eta presaka egiten ditugula askotan. Eta gero, bigarren gabezia nabarmen bat esan beharko banu, ba, izango litzateke, ebaluazio fasean ere ba, kale egiten dugula, ezta. Behin ekintza burututakoan eta olatua pasata, lasaitu ederra hartzen dugula, eta askotan ez dugula hausnarketarako tarterik ere hartzen. Eta hor txostenan ikusi dut esaldi batean idatzita beltzez gainera, txosten labur bat idaztea. Bueno, ba, segurunago gutako gehienak diru laguntzen zurik etarako ezpada, ez dugula olako txostenik egiten, eta hori etxe barruan egitea ba, positiboa litzatekela. Orduan, ba bueno, hoxe nire impresioa behintzat, eta egia da gauzak nola egin behar ditugun ikasteko lagungarri izan dela. Hasierako metodologia hori zera azaldu zuenok edo zera kontatu alduzue pizka bat esperientzia konkreturen bat, egon zineten, hau da, zera, erren batekin egin zinuten, zera, prozeso, zera, aktibazio prozesorren adibideen bat, edo zerbait, edo zerbait, zera, interesgarria, azpimarratzekoa, edo zerbait, ez da egit. Bueno, gero igual Maialenek ere zerbait egitu, baina hor zerrendatu diren esperientzia hoien azterketan geundela, eta ja arrasaten ari ginela apur bat esku hartzen ere, edo bueno, gure gako hoiek lantzen, hango eragilekin batera. Iritzi zitzaigun Eibarko Akebai, Euskara Elkartea eta Eibarko Udalak elkarlanean aktibatutako dinamika oso bat, ez? Eta egia esan, iruditu zitzaigun ba, Urubiletik aztertu beharrekoa ere. Horre sei pertsonez osatutako taldetxo bat, horietako batzuk Euskara Elkartetik, beste batzuk bueno, Udale Euskaltegiko irakasle bat eta Udaletzeko Euskara teknikaria. Eta zen olako lanketa, zen olako talde kohesionatu bat eratzea lortu zuten, sei izatetik eta herriko Euskara plana gizarteratzeko asmo batekin hasi ziren lantzen, zen olako ekimenaren bitartez eta horrela. Horretarako kontaktatu beste sei pertsonekin auzo ezberdinetakoak, eta ja 12. Lotu, Ibar beti izan da erronka salea, planteatzen badu herriari erronka bat, eta planteatu zioten Guinness rekord bat egitea herriko plazan. Jende askoren artean, halako logo bat osatu, goitik argazki bat ateratzeko moduko logo bat, eta handik 5 minututara logo hori aldatu eta beste batean bilakatu, eta hori ere irudietan. Bueno, Guinness liburuan ikusi, iruditu zitzaien hori gainditzeko moduko bat zela, eta hori erronke bezala planteatu. Handik seikote, 12 hori hasi gauzak lantzen auzo-auzo, 100 pertsona aktibatu, 80 pertsona deialdia egiteko, egun jakin batean, plazan, elkartzeko, 2000 pertsona elkartu plazan, eta guzti hori eta gero, eta oso emaitza ikusgarriekin, 6-7 Euskararen inguruko lan maila eratu, gerora segide izan desan, ez? Bueno, olea, labur bilduta, baina, bueno, bideoak ere esperientzia kontatzen dutenak badaudela, eta horrela, ez? Baina, irutu zitzaigu, horra dibidez, hasierako seikote horretan egin zuten lanketa komunikatiboa, eta horrek lehen bigarren fase horretan aipatzen genuen barne lanketa horiek nola burutu zituzten, eta gero nola mugitu ziren auzo ezberdinetako sare, edo hemen azaldu dizkigun bezalako taldeen bitartez, eta abar, iruditu zitzaidan,
hizkuntza aktibazioa hitz egiten badabiltz, honetaz hitz egiten ari gara, ez? Eta hor bazeudela hainbat elementu ba oso interesgarriak zirenak, ez? Niko hori erreskatatuko nuke, guretzat gerora ere referentzialtasun interesgarri bat izan delako. Eta esan gabe doa, ze ausartak eta ziberritzaileak izan ziren, ze euskal gintzeatik, ake bai, ipintzea ekimen bati, ba, mugitu zituen, onerako eta txarrerako, behaz, horrek ere adierazten du, sormen tailer hoiek eta zera hoiek, ba, gauza transgreditzera ere eraman zituela, ez? Eta horrek noski bere maitzak jaso zituen gerora ere. Abetsuko lagunek aipatu duten zerbait, momentu batean esan dute, ez? Bueno, hemen gakoa beti izan dira pertsonak, ez? Eta pertsonen militantzea, gogoa, gorputza, bihotza eta hoa, ez? Eta bueno, gu ere gure partean aipatu dugu, ez? Hemen faktore pertsonala gakoa da. Garkoa da, talde horietan, nola lan egiten dugun, nola tartea ateratzen dugun ere ondo pasatzeko, gozatzeko militantzia horretan, eta horrek aspektuak behar bada azkeneko urtetan, bere gauza honekin ere, baina igual bere ahuldadekin, ba, euskara eta euskalgintza asko teknifikatu, asko sofistikatu, asko tatatal, eta igual arima hori, funtsezkoa den faktore hori, apur bat, zentzu horretan, ba, apaldu, ez? Eta hor galdu freskotasun hori eta pegada hori, azkenean, ba, harreman sozialetan behar dena, ez? Freskotasun hori eta umorea eta ondo pasatzea eta gauzekin gozatzea eta faktore hori zaintzea ere, ez jakitzea, garrantzitsua dela, zentrala dela, ez dela bigarren mailako gauza bat, ez? Hori berreskuratu nahi nuen, batera ipini dudalako gure lanketan eta euren bizi esperientzian, ez? Faktore pertsonal hori ere, eta horrek esan nahi du, norberaren txatere erronka badela. Nola jokatzen dudan nik, nire elkartean, nire gauzetan, beste ere tokia egiteko, eztabaidatetan, erabakietan, gozamenean, gauza guztietan, ez? Eta, bueno, hori elementua deskuidatu barik, nola baitez. Bueno, ez dakit lehenengo aldia zen Gasteizera etortzen zeinetan, ez dut uzten, seguro lanera ere sarri etorri zaretela, eta ez da ima kontutara. Baina, bueno, aukera izan dugu, ez da, Sarburuko esperientzia ezagutzeko, Abetxukokoa, eta apurtxo bat, hausnark eta jardun aldi hauek antolatzen ari ginenean, bai, hiru saio aurreikusi ziren, eta gero, ba, laugarren saio bat egiteko aukera eztabaidatu eta osnartu genuen zenbaitzuen artean, ez? Eta hori izango da maiatzeko saioa, ez? Hemen gaudenetako asko, eta bai Abetxukokoak, eta aspalditik elkar ezagutzen dugu, beste mobida batzuetan elkar ezagutu dugu, erderaz elkar ezagutu dugu, gero ibili izan gara euskalduntzen eta gure gizarte harremanak euskeraz egiten, beste batzuk ez, euskal munduan ezagutu dugu eta euskaren aldeko mugimenduetan eta hori dena. Baina, bueno, oraintxe bertan Gasteizen badaude hainbat eta hainbat ekimen, bai auzoetan eta bai Gasteiz osoari eta Araba osoari inkluso, ba, lea moduko ekimen bat edo, martxan daudenak, eta nik nire honek uste dut badaila garaia Gasteizen beste zozer artikulatzeko, ez? Eta azken saioan horren inguruan hausnartu nahi dugu, maiatzeko saioan, ez? Eta bai hemen dauden guztiei eta beste batzuei gonbitea egin nahi diet urrengo saiora ere etortzeko zuek bota dituzuen guztiak kontuan hartzeko, ea igual soziusago behiratzen dugun zuen txosten hori, eta bueno, ikusi ditugu, ja, zeigako hoiek kontuan hartuko bagenitu, eta esan dituzuen lehenengo bi fase hoiek txukun edo, bueno, edo elkarrekin hausnartzeko kapaz izango bagina, ba, zoragarri. Eta nik bakarrik egin nahi diet hemen dauden guztiei gonbitea maiatzeko saioan parte hartzeko gonbitea egin nahi diet, ba, ea Gasteizen ere beste leku batzuetan egin delako, eta horregatik ekarriko ditugu bi esperientzia interesgarri, bata Aiaraldeakoa eta bestea Lautadakoa, eta beitu zer diren gauzak, ez? Batzuetan
guri Gipuzkoan edo Bizkaian edo esaten digute, jo, Gasteizen zenba gauza egiten ari zareten Euskaren alde, zenbat ekimen aritzek esan duen bezala, Zalea edo Iana Euskaren Etxea edo Geu Elkarteak egiten dituenak edo auzoetan azak zer, baina guk ere askotan hausnartu dugu Arabako periferian egiten diren hoiek, bai Aiaraldean eta bai Lautadan periferia, zer esategatik, baina hiriburuan ez direnak, ez? Hiriburuan ez direnak, esan nahi dut. Eta oso interesgarriak eta asko daukago ikasteko haiengandik. Baina bueno, hori maiatzean izango da. Baina bai dela igual garaia ere Gasteizen zerbait denon artean egiteko, ez? Eta hori egiteko uste dut zuek gaur ekarri duzuen hausnarketa praktikatik ataratako hausnarketa teoriko horrek ere asko balioko digula. Balioko digula erabakitzen badugu zerbait martxan jartza eta bestela ere bai, ez? Balioko dio segurazki agian imaginatu Sarburukoak hasten direla barne hausnarketa prozesu batean eta akordatuko dira, jo, torre zitzaizkigun ba soziolinguistika klusterreko hauek eta eman zizkiguten pauta batzuk eta oso eskertzekoa da lan hori guztiontzat. Gero, aritzek esan duen bezala, ea aztia daukagun, ea denbora daukagun gauzako lasai egiteko, eta lortzen dugun baina. Baina, bueno, hori gota nahi noen bakarrik. Nik aprobetxatuko dut, azkenengo galdera bat botatzeko zuei, eta ez dakit nire impresioa ote den, baina uste dut izlari guztiok aipatu duzuela elkarlana, eta beharrezko dela elkarrekin jardutea, eta gauzak egiteko sinergiak bilatzea eta holakoak. Gainera Maialenek aipatu du, askotan ez euskalgintza barruan bakarrik bilatuta, baizik eta bestelako herri mugimendu batzuekin elkarlanean jardutea ere positiboa izan daitekeela. Oskarrek ere aipatu du, bestelako batzuekin gauzak egitea positiboa dela. Eta galdera da zuek ikertu dituzuen ekintza guzti horietan eta aktibazio prozesu guzti horietan, pixkanaka eragileen eta erakundeen arteko lankidetza hori estutzen ari ote den. Nik behintzat sentsazio daukat duela urte batzuk lankidetza hori bakotzak bere aldetik egiten zuela, eta inpresioa daukat, eta uste dut adibide argiak badaudela, korrikan erakundez berdinetako eragileek elkarrekin korrika egin zuten ura, edo Euskaraldia bezalako ekimenek lortu dutela pixka bat izaerez berdinetako eragileak elkartzea. Ezta? Joera hori orokortzen ari da eta dinamika positibo batean sartzen goaz, edo oraindik pauso asko daukago emateko. Bueno, badaude esperientziak, osea, guk aztertu ditugunen artean, elkarlanean burutu diren esperientziak bazeuden ere ekintza sozialetik edo eragile sozialek bideratutakoak ere, baina guk hori identifikatzen genuen, elkarlanean eginda, lehen esan duten bezala alde batetik, bueno, ekimenari babes simbolikoa zabaltzeko baliagarria izan daitekeela guztiak batera joate hori, eta gero baliabide mobilizazioa ere mobilizaziorako laguntzen dula horrek, ezta? Baina aipatu dut horrek ere erronka bat badakarrela berarekin eta azkenean da, bueno, pues sortu daitezkeen botere harremanak edo egon daitezkeen urteetako lan egiteko moduak ere, aldaketa badatorrenean, guztiaren, osea, guztion konfort egoeratik ateratzen gaituzte. Eta bueno, eskuartzak ere egin izan direnetan, egin izan degunean ikerketa prozesu horren atera da gai hori. Eta azkenean, nik uste dut irakaspen bat izan dela, lehenik eta behin gai hori mai gainean jarri behar dela. Eta landu egin behar degula, bai? Azkenean, denak mai baten bueltan elkarlanean zerbait egiten jartzen garenean, kontziente izan behar dugula olako aferak ere atera daitezkela, eta uste dut ikerketa honek erakutsi duen gauza bat badela horiek esplizituki esan behar ditugula eta landu egin behar direla. Azkenean horiek ateratze hutsak eta saioren batean, bileraren batean, kafe, poteren batzuetan lantzen bali madira, urratxak egin daitezke eta zailtasun horiek ere gaindi daitezke. Izan ditugu olako testigantzak ere, eta badirudi
aurrera pausoak eman direla, edo ikusi dugu horiek lantzean ere aurrera pausoak ematen direla. Orduan, bueno, guk atera degun irakaspena hori izan da. Elkarlana lagungarria izan daitekela, baina noski horrek sortzen duen erronka, horrek erronka bat sortzen duela, eta horri aurre egin behartzaiola ahalik eta modurik onenean. Bai. Eta gero, bueno, Iñakik edo, Iñaki ez da? Bale. Iñakik aurreratu duen ideiarekin bakarrik esan, dagoeneko guk aipatu ditugun kontu asko egiten ari zaretela. Osea, guk ere aipatu dugu gure hitzartzean, ezer berririk edo, igual, ezer berririk, zerbait berria uste dugu esaten degula, baino askotan, bueno, batetik eta bestetik entzuten ditugun ideiak ordenatu ditugula askotan sentitzen dugu guk emaitza hauek aurkeztean, ezta? Eta bueno, ba, entzun ditugun aurkezpenetan orgoitik eta zuei ere entzun da, ba, zaudete hau egiten, jardunaldi hauek egite gutxeak, ba, lehen aipatu ditugun formazio saioak egituratzea, elkarren berri, esperientzia ezberdinen berri izatea, dagoeneko ari zerate egiten. Gu besterik gabe, bueno, esplizituki esan ditugu eta zerrendatu ditugu, eta uste dugu, bueno, ba, sortu ditugun materialek, ba, balio dezaketela, ez dakit, aurrera pauso bat ematerako momentuan edo, nondik heldu ez dakigunean, ba, igual euskarri moduan esan, ostra, ber, urrengo pauso bat, ba, igual hau izan daiteke, edo hontan ahulgunea ditugu, edo hau landu ez gero, igual beste zerbait lortu genezake. Bueno, horretarako pistak ematea zan gure helburua, eta pixka bat, bueno, esku horritan hori topatuko duzu eta gure txostenetan ere euskarri edo emaitza horiek topatuko dituzue. Baina lehen esan dugun bezala, azkenean ez dago errez eta ziurrik, eta zue dakizue zuen errealitatearen berri inor baino hobeto. Orduan, bueno, hor daude pista batzuk eta gakoa dago horiek ba, zuenera ekartzean. Hori xe. Bueno, ez dakit zesar zorri. Bueno, atzaldean, ez da galdera gisa esan, da, bueno, ba, eskartze bat, holako espazio honek hemen dakan pixua eta dakan indarra, ba, bueno, ba, potentia dalako, ez da, eta bateti, ba, indoso mesalako ba, informazio antolatze eta sistematizatze, eta holako lan potente bat, esperientzia ezberdinetatik abiatuta, ba, ze altxorra dan, eta, bueno, pues, maian zaudetenok, ba, hoxen ikustea hori, abetxuko batean esaten zabiltzaten grina horrekin, historikoa eta gaur egungoa, eta, bueno, pues, ba, sorionak, eta eskerrik asko baita ere kontatzera etortzeagatik, ze, bueno, ba, kosta ikendaz, da, ba, jartzea publikoan, eta, bueno, pues, norbere martxa hori kontatzea. Eta gero, bueno, pues, niri igual igerri jata, baina ni enaiz arabarra, enaiz esteiztarra, baina bueno, pues hemen lan egiteko sortea dakat eta bueno, pues garai batzuetan beste toki batzuetan ibilita holakotan eta bueno, pues ba sorionak araban egiten zabiltzaten movida diferente ugariengatik eta hoxan. Ba maiatzean etorreko garela, jake bota dan gonbitia. Hoxe barik, beste gari. Sorionak eta eskerrik asko. Bueno, besterik ez badago bertan utziko dugu, Iñakik egin dugun bitea, eta dagoeneko badago jendea animatzen ari dena, orduan ez dut gehiago esan beharrik, apuntatu datan nahi baduzu, maiatzaren 25ean izango dugula laugarren saio hori, eta printzipioz asmoa da, ba, hori, Gasteiz kanpoko esperientziak gurera ekartzea, Lautadako Euskararen komunitatea batetik, eta Aiaraldeako ekintzen faktoria bestetik. Orduan, txalo bat eskatu nahiko nizuek gonbidatu guztientzat, eta Maialenek esan bezala, nahi baduzu eskuerriak eta olakoak jaso ditzakezue, eta gaur poteri gabe geratuko gara, baina bueno, urrengo baterako, ba, espero ezagun horretarako aukera ere izango dugula. Eskerrik asko.